Aitaren eta seniaren eta Espiritu Santuaren izenean, jaun guztiekin, Spideok, aitor ditzagun mintasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu bat izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zauzua eta gure pekatuak barkatuik eraman gaitzala betiko bizitzana. Haintza zenduetan jango ikuari, eta bakera gurean hariko horreko zonei, hain eta eder zaitu horreko, horaztu, ereikan horaztu, goresten zuri, hausten zadur, eskerra zuri, jainko jauna, zeruko ere, jangoiko eta guztiakuna, jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren atoz, aitaren senei, zuen zendezun gobekatuak, erruki jauna, zuen zendezun gobekatuak, entzun berila, aitaren eskuinaldean jarri izatezu, erruki jauna, zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin jainko aitaren artean, egin bezan protoitu. Jainko jauna, Maria Virginia ama eginez, betiko salmena eman diozu izakiari, eguztu bizkiaren iturriaren Jesu Kristo zure semi ekarri diguna, laguntzaile izan dezagurazte horrean, zure binen Espiritu Santuarekin, jainko errege bizi baita, izaldi eta bizaldan. Zenbakien urrutik, jauna, honela mintzatu zitzaion Moisesi, itzegiozu Aaroni eta haren semei, eta esan, honela bereinkatuko dituzue Israeldarrak, bereinka zaitzala jaunak, eta zaindu, ager dezaizula jaunak bere horrek irabia, eta erroki nabila zutaz, ager dezaizula jaunak bere horrekia, eta eman bere bakia. Honela, aipatuko dute nire izena Israeldarren gainean, eta nik bereinkatuko ditut, jaunak esan, San Pablo apostoluak Galaziarrei, senide garaiak
aurra aska izana. Ikusi zutenean jakinarazi zuten aurrataz esan zitzaiena. Entzun zuten guztiak harriturik gelditu ziren, hartzaiek esaten zutenarekin. Mariak berriz gogoa jasotzen zituen gauza guzti hauek bere bihotzean hausnartuz, eta hartzaiak jakinkoari aintzaka eta goraka itzuli ziren, entzun eta ikusi zutenagatik. Aurra erdaintzeko 8 urrena bete zenean, Jesus ezarri zioten izen, sabenean sortu baino lehenago, aineruak esan zuen izen bera. Jaunak esana, Eskerra zure. Elizak urtero nahi izan du, urte zaharra bukatu eta urte berriari hasiera eman, ama Virginia gogoan hartuz. Ama, gure eginistan izan da, gure bizitza naturalean amak dauken garantzia hainen handia den bezala denontzako, gure bizitza espiritualean ere hala da, eta hala nahi du jaunak izateak guretzako. Eta Elizak horregatik urtean zehar halako momentu berezi askotan ama Virginiaren festa ezberdinak ospatzen ditu. Abenduan ospatuko dugu ama Virginiaren sortzegarria esate baterako, edo abuztuan ama Virginia zenudara jasoa izan duzena, irailean ama Virginia
erruki izan izkigu horren, guztion, betiko bizitzen etxu ezagun, Javi Morena Maria Kolaksuarekin, San Jose bere esanarekin, apostolu santuekin eta gizatik guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zentzatu, Jesu Kristo zure semenen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honetan, zuri eta jakoiko arguztuko hori Espiritu Santuarekin batean, oste eta hitzat guztiak izazti eta izatu guztietan. Salbatzaileak, agintu horretxeak jarretuz, ditu gabe esan dezagun. Gure gaita, zero eta zera, santu izan egizune izena, eta beniz zure gainua, egin beniz zure gaina izango zezera izan emain duzula horretan gaua, markatu gure zorak, gure gure zorbein gartatzen egin bezero, eta ez gure gabean, baina atera gaitza zure zentzena. Atera gaitza zukorna, gaitz guztietatik emain duzu bakea gure guretan, zure errukien eskarpekatutik garbi bizi gaitezen, eta estuakietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esala apostolu goi bakea uzten dizuen ere bakea ematen, begira zure ere izaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoak bezala, emain duzu berezak bakea, eman batasuna, errege bizi bezala, gizaldi eta gizaldi eta jaunaren bakea beti zuekin, eta eskurik eman gure, baina zuen bakea guzti, baina zuen bakea ekarri. Jangoiko arekin dutxa, zein jentzen duzuen egin dezagun hori. Pozik hartu ditugu gauna, zeruko sakramentuak